Ongi etorri! Hostia, pantalla horretan dago delayarekin, Claro, ida zuzenekoa. Maketo irrati. Ongi etorri Maketo irratira, Joan Andreok! Vamos, hola Maketo irratia! Bueno, lehenik eta behin, ez dakit ondo entzuten zaigun. Orduan, mesedez. Txatean norbait badau, esania baso entzuten bazaigun. Zelako albondigak iratxatu. Dios. Ia ber, ekoarekin entzuten zaigun, basu, altu, eskertzeko alitzateke zuen feedbacka. Eta, hori esan ostean, mesedez, Joan Andreok, ongi etorri adur taldeari! Eskerrik asko. Gaur izan duzue bidai eguna. Bai. Odisea bat. Honetortzea odisea bat izan da. Horretik agoz hemen Maketo merendolarekin. Bai. Osa ez da merendola da, Baskaria literal. Bai. Eta dira, zeiak, bostak. Goizean egon gara Iker eta biok, bueno, ni biokimika penkatzen. Gero joan gara Donostiara naiz irratira. Gero busa ona. Eta orain bai benga gagoz. Eta nireko katarro bat dela hostia. Bai, eta pasatu dit eta orain kriston ez da rekominako eta bihar kontzertua dago ez da. Toma. Ja, egia. Bihar zuen lehenengo kontzertua dakezu. Bai. Deustuko gaztetxean animatu guztiak, osez, 6 euro, 6 pago, tío. 6 pago. 6 euro, irutade gara, eta oso guapo da. Non da? Ah, gaztetxean? Deustuko gazte lokalean, bai. Bihar larun bata, bueno, jugosito. Osa, mesedez jendea, 6 euro dara. 6 euro, tío. Hiru kontzertu on, baina. On, brutalak. Zer dutan da zuena? Bai, sortziretan. Guau, sortziretan, bai, Bai, sortziretan, bai. Bo, sortietan da ez da movida, baina hiru talde dira. Ze. Osea, izango dela sortzi behatzi amal. Baina, zuek lehenengoak edo azkenengoak edo... Ah. Hori ezin dugu esan, ez? Ah, bueno, vale. Eta ezin den... Txutxo bat, Kristen ez digu gusten. Sorpresa. sorpresa bat. Esklusiba banatu zu hemen maketen, Esklusiba. Hau hau beriz, bihar rigoko da, bihar arrastean orduan, ez dut uste... Bueno, baina zuzeneko Bueno, a ver. Bueno, eta gero, pizkat beko katzeko, agian fijatu zarie, Maketo irratiko kidetetek bakarri ni nagoela. Eta beste ordez Iker dau. Berriro ere, oraingoan gehiago hitz egingo dut. Ez que hau da, Ikerren bigarren aldia Maketo irratian. Wow. Bueno, jakiteko jendearen txat Ikernia nahia da, vale? Ez que, etorri nintzen Maketo pilotari egon zen. Maketo pilotari. Nire lagun batek, pues, irabazizun Bizkaiko, ez zuen erabaz, baina semifinalera llegatu zen, eta ez zuen, pues, Maketo pilotari, eta gaur buruz hitz egiten. Eta, bakarrik zete torteko, pues, etorri nintzen nik beraragaz. Pero nik egon nintzen horrela en plan, estatua. Ozen, ordu terdi guztia bakar, oza, isilik. Nesko pilotari buruz, pues... Ja, nik puta idea, nik ez daukati ez. Eta nik bestarez, baina helburua zabalak egitea. Zu zaramen entrevistatzen duen, orduan ningoen hor, apoio gisa. Eta beste guztia gaur hilda dauz, Martin dau, Euskal Herriko beste puntan, Joan TFG-arekin Lander Korean jarraitzen du, eta listo. Así que... Korean egotea kriston movida da, o sea, esatea, no, es que Korean nago, ezin ez jo, que movida, Joder. Joder, tío, Lander, o sea, que sabías que había Maketo. Yo no puedo tener fútbol. Tengo fútbol. Baina, lehenik eta bueno, komendatu nahi nun, podcast hau, erdi mehatxatuta, onartu behar izan dudala. A ver, hori da kontua. No, a ver, es que Iker rekomendatu zen gelan talde bat dut, musika talde bat dut, animatu eta hitz egin haiekin, Maketo irratia etortzeko eta nik, venga, bale, tal. Bai, osea, horrela, kontekst bezala, naro eta biok joaten gara klase berdinera, ikasera gozaren orduan. Sin más. La cosa es que Iker bihurtu zen super pesado, en plan egun esaten, tu Iker, o Josu, adur gonbidatu. Eta ni, joder, Iker, ni ezin dudala gonbidatu, porque sí, txaimarku dut taldearekin, ia denok nahi badute, no sé qué, eta, que sin vida. Eta gainera gontzen movida, porque gonbitea bidali genizuen, baina bidali genien beste talde bati. Claro, es que beste adurt bat dago. Claro, es que gu bigatu eren adur, eta atertzen adur taldea eta zen musika talde bat, digo, pues, zen musika talde bat zen, pues digo, estos serán, eta bidali genien gonbita, en plan, kaizo, Maketo irratia gara, eta... No, baina sosten koltzutatu, en plan, zer directamente hartu zuen lehenengo adur, eta idatze zuen, digo, baina eske... Erantzuna jaso zen du? Ez. Ala, txaba. Ez hori erantzunik... Ja, eske, nik ustatez da del aktibo horiek.
Osea, Eta Donostia Adur taldea. gainera gero, botanion bronca Ikerri en plan, tío Iker, o sea, súper pesado, no sé qué, eta nos están haciendo el vacío que flipas. En Y eta plan. esan zidan, oye, feo, no sé qué feo. Eta nola bidaltzen argazkiak, en plan. Perdona, nik hemen ez daukat ezer, mezu bakar bat, emaila, beste emaila, nire WhatsAppa, Instagramen, ezer, claro, bueno, lógicamente, ¿no? Ez que Josu haserre dobe, esaten dorako, ez dakila zer. Twitterrik ez duzuelako. Adur taldea? Bai. Ja, pentsatu dote. Baina ez dakogu. Sortu Twitterra. Nireko Twitterra. Baina nor egongo za nor Adurreko Twitterra. Gu. Maketo erratia. Eta gu igotzen, bueno, ensaiatzen. A ver, para los Qué movida. maquetos. Pa los maquetos. Pa los maquetos, tweet guztietan, pa los maquetos, 2 puntos, eta gero Twitter, ¿sabes? No, es que a ver, es que nik Instagramik ez dut. Orduan, Yo soy anti-Instagram, anti-TikTok. O sea, da imposible. Eta pro Twitter. Estekot. Hostias, hostias. Herria bai. lautxi nahi radical en ese sentido. A ver, pizkat, behintzat, para moderar, pues bueno. Es que, nire ustez, o sea, Twitter bitartez, te enteras de todo. No bai, egia. Hori bila da. O sea, Twitter da como el teleberri del siglo XXI. Da en plan, Jakin behar erabiltzen, bai, eta ni daukat algoritmoa ondo entrenatuta, ateratzen zaizkit gauza onak, eta gero jarraitzen ditut gustuko ditudan gauzak, orduan, pues, ez eskidan interesatzen gauzak, ez eskit irteten, ez lo que importa. Eta ni justo naiz maketu erratiko Twitterreko CM-a, digamos, CM. Porque, claro, asko garenez batek eramaten dugu Instagram kontua, bestea TikToka, bestea no seke, eta nik eramaten dut Twitter. Eta orduan, normalean ni gonbidatua gestionatzen ditudanez, gehienetan, ba, hitz egiten diet beti Twitterreko mezu pribatuetatik. Inork ez dituen erabiltzen mezu pribatuak, ba, ni hor erabiltzen ditu. Eta, claro, bihatxan adur, pues, esen utenez, pues, me rayé. Ja, es que ez daukagu Twitterre, baina es que... Twitter. Zer egoko genuke Twitterrera? Mierdas. Mierdas, bai. Es que nik ez dut Twitterrera. Bai Instagrama bezala, Ja. No, ba, euskal komunitate guapo dago, Twitter. Bai. Osa, esan barra dut, Ba, nikia. en plan, izatekotan feedback guapo bat jaso dezakezuela. Ojo. Bueno, hor ustean dut la esta eta gero Ojo, nahi interesgarri izan izaten. diteke, Biatu, Adur, Twitterren. Agatuko da. Hemendik ateratzen garen momentuan Twitterra Kenduko Sorta digute kontua. el tag. Adur garagu. Bueno, eta hasi ja elkarrizketarekin bizkat, serio. Modo pro. Modo pro. Hasi baino lehen jakin nahiko nuke, porque Adur taldea baino lehen beste talde bat zenuten. Bai. Bai, oraindik aktibo dago talde hori. Osa, oraindik dago. Bai, Hellhouse talde oraindik existitzen da, eta, bueno, oraindik... oraindik egiten ari gara mobideak talde Nase horretan. mazarete. Osa, biak be edo Bai, jende biok- horrekin. Bai, baina kontu, bueno, bera da gitarra baita beste taldean, baina ni naiz bateria beste taldean, ez abeslea. Eta beraz, bagoz beste gitarra eta abesle batekin, eta basua ditzen duen batekin. Ez, lau gara beste taldean. Eta nola erabeki zenuten, oza, pauso emate eta esan. Independentzia nahi du. Adurta askatasun. Izen zen prozesu unilateral bat. No, baina, ez dakit. Hasi ginen apurtxo tonteatzen eta lokalera, pues, ez dakit, araizago beltzen ginen eta zeo zer jotzen genuen, edo komposatzen hasten ginen, pues, un poco por nuestra cuenta, eta egunen batean, ba, formalizatu gendun. Bai, azkenean kontua da beste taldeetan dugula punk rock alternatibo modukoa. Eta azkenean punk rock alternatibo mugatu genero barruan zaudenean muga zehatzak daude, osea, ezin dituzu gauza oso experimentalak egin edo kontemporaneoak edo ez dakit etorkizunera begira dauden gauzak. Beraz erabaki genuen beste gauza bat nahi genuela horretaz gain, osea, punk rocka gustatzen zaigu eta ondo dago, baina gauza gehiago nahi ditugu eta. Porque Adur da folk, rave, ez dakit exactamente ese género de Folk, rave punk, ondo gongo. folk, rave punk. Es que ez nuen entzun da. Claro, es que berria da pioneroak. Aintzindariak total, Bai. Osea, daukate bez folk metal entzun da. Bueno, bai, folk metal oso No, yo mitikoa da, badakizki hola, musika eskandinavoa genero eta- pillo, Bueno, en plan. pillo, ez naiz experto, baina... Bueno, a ver. Irakurri nuena en plan folk, rave, punk, ez nuen entzun da geno bat zedo, ez hostia, curioso en Bai, plan curioso. izena. Ja, Baina, bueno, guapo da, disko entzuna dut, Vale. bai. eta... EP... Laburtxoa. Gehien gustatu zaidana, Zutan. Zutan. Hasierako alboka da oso guapo. Bai, Oso berak guapo, berak bai. grabatu zuen.
Bai. Baina da alboka en plan sinte edo No, jota? jota. Jota? Bai. Hostia, ze guapo. Osa, alboka bat ez da oso garestia. Ez. Bueno, a ver, es que dau tipo zura bat... plastikozkoa da. Claro, es que... Claro, es que benetazkoak dira, benetazko... En plan hacendado, o sea, benetazko real. benetazkoak egin behar ditu tipo batek, en plan, pues... En un monte En plan, perdido... ondo eginda, no bai, sé en plan, qué. ondo eginda, baina. Ez diren merkeak, baino dau enpresa bat, bueno, dau tipo bat izan da Maruri, un saludo. Shoutout, Pues, shoutout Maruri. pues Super Maruri Maruri. egiten ditu albokat, plastikozkoak, eta dira supermerkeak. En plan, ez dakit, 80. Pues bai, askoz. Eta erosi aldituzue pentagraman, amen, zazpikaletan. Por si alguien... Shoutout. Ez que egon ginen Sponsor. duela gutxi egiteko gaude como gauza bat makinatzen maketo erratian, eta nahi genuen alboka bat egote. Eta esango dut, tu, alboka bat lortze, ja ber non lortzen dut, eta ba, seguro que en Wallapop belako bat aurkitzen dugu, eta aurkitu genuen bat, 3.500 euro. Claro. Yo me cago en todo, baina zer dauka alboka, eta di de Wallapop, osea, Ja, lehenengo eskukoa, ja. No, eske oso garestiak dira, bai, plastikozkoa hartu. Maruri albokak, brutal. Maruri, Spot, Maruri. No, grabatuta dago, gero la punta, así que... Maruri albokak. No, guapo da basierako alboka, es que ematen dio gainera toke... Bai, toke brutal. baina paneatuta dago muitzen aldatiko estera, phaser bat. Bai, en plan 8D. Bai, 8D, ASMR audio Kaska baituzu konzentraziorako, etorpen bai. zaino bat bai. Bai. Guapo dago, bai. Eta gero, adur, nondik, osan, zergatik erabaki zenuten? Izena, Adur deitza, edo zen. talda, bai. Egia esan, Bueno, izena, eta gero be, EPEaren izenburua adur da, be. bai, eta fanzinaren izenburua du da, eta... Eperako zeba. Ai, bai, gero, Bai. Opariak ekarri dizkigutela, Oparitxo. osea, muy top. Ba, egia esan, hartu genuen... osea, Luiarretik. Eh? Ba, Elhuiarretik, hasi ginen Elhuia ikusten, osea, bilatzen izenak eta bat, en plan, nahi genuen izen esatela burra, eta, Como con punch. bai, Con konpuntx, punch. eta iruditzen adur izen aproposa Baina nondik dator? Adur bizkaieraz da baba, Bai, eta gero be da deabru ez dakizen mitologiko bai, bat. deabru... Baina no, baba moduko de baba. babasorra, en plan de las babas de Indabak? No, bat. baba de- babak de saliva. Baina, zeuden beste okera batzuk, plan, balajatzen. beste Egongo batzuk, dira. edo- Ez bazeuden, ziurrenik bazeuden. Ez que egon ginen bilatzen, eta ikusi genuenean, justamente beste tale bat zegoela adurro ditzen zena, esan genuen, ostia, aserretuko dira, tal, izen berdinatzeatik, bueno, nos la suda, beraz hartu genuen izen berdina, eta, bueno, obviamente ez zaie bostasola izan, Agi? ez dakit, Pues Osa, oraindik- enteratu dira zuen existentzia. ez dakit, ez dirudi aktiboan daudenik, baina la ere norman behitzeko norbait, adurtaldeko norbaitekin. Bai, normal baitzeko jo zuten adurrekaz. Norman behitzu ez talde bat da, Gorrizen, ez dakit... indie rock. Bai. Iraq. Gure disketxean. Egongo da hortik, en plan, ze aukerak egon ziren. Bai, aukera gehiago ziren. Bai. Eta gure Instagram usernamea dekin ere bai. Osea, denbora pibat egon ginen pentsatzen. Adur garagu. Adur garagu. Zen, badago talde bat. Bilboko undergroundean Nize deitzen dela. Nize, ez dakit ezagutzen zuen, da, pues, así post-punk modukoa. Top. Bai, nire talde gogokonetarikoa dena, eta hemengoa da, eta lehen gure disketxe berdinan zegoena. Gero joan zen ez dakit zaratik. Eta bere Instagram usernamea da Nize naiz ni. Eta karo, guk nahi genuena zen adur garagu. Beraz, uste genuen agian pixkat katada zela eta pixka bat en plan fanboy, fangirl, rollo, ¡guau, kopiatuko dut! Beraz, ba, hori egon ginen debatearekin, baina azkenean adur garagu erabili. Zota aurkitzen. Lista bat. Bueno, guapo da, hobe gero, gustuko baduzu hori, No, bai. egita como Ja, bere no, horean. gainera eske azkenean inori ez zaio importa esan nahi dut. Osa, inork ez du Literal. esango, "Oi, kopiatu diguzue Ja. usernamea", osa, Osea, ez dau patentatuta. no, Ez. ez da zela. Vamos, Hago beste osea, talde bat dela Mize naiz ni. Mize naiz ni, bai, egia da. Mize naiz. Mize naiz. Dago, mize naiz, nize naiz ni, eta gero adur garagu. Maketoa garago esartu beharko dugu, algo así. Maketo garagu. Bai. Maketoterapia, maketo garagu. Maketo izan. Nola dituko hau... Momentu zer dut, maketo merendola. Bai, maketa merendola, bai, oso proposa. Gero, maketo merendola adurrekin. Ondo. Maketo merendola proposa ibitzen. Baina, bera, gero proposamenak onartzen dira, nahi baduzu beste gauza bat. Baina, bueno, da, epe laburra, porque sei abesti, ja daukazue ikarrek esan dien galdetzeko.
A ber, zeo zer prestauta deko. En plan, ia ber bestiren bat prestatuta ideiarik bai, dekote lo que sé yo, tu, esatera dut orintxe bertan epea. Bai, pillo botokagu. Bez? Esan dutxut, bez? Bai, karo, eske bestela, azkenean epeak zen bat dira. 11 minutu. Eske epea 11 minutu dira, eta azkenean Hombre, ha dado tope, en plan, dau como... No, gure epea 11 Gure Ah, suena. Uste nire en plan, que epe guztiak tope se zuten Bueno, amaika. topea berez, normalean epe bat dira, 6 abesti edo gutxiago, eta bestela, 30 minutu baino gutxiago. Osa, 3 abestu baituzu, baina 20 minutuak badira, pues ez da epe bat. Baina hori, ez gure 11 minutukoa denez, osa oso laburra da, eta kontzertuak eman baitugu nahi baditugu ezin ditugu egin 11 minutuko kontzertuak, osa, inork ez baitu, esan nahi dut. Ja, Eta, bai, beraz, abesti gehiago egin behar izan bueno, baina gero zuzenekoan egin alduzu en plan performance. Ja, baina performance... 2 minutu de solo de guitarra. Claro, Bueno, baina nork nik usi nahi du 2 minutu de solo de guitarra, ni ez... Hay un guapo, en plan, con fuego de fondo. Guau, bai, eta dantzariak eta... Claro, bai. O sea, de hecho, hau gertatu zitzaigun, en plan, sartu ginenean atiko disketxean, ba, hasi ziren boloak agertzen, digamos, eta gu geneukan 7 minutu setlist. Eta izan zen como, vale, hay que ponerse las pilas. En plan, hay que componer. Argita garbi zerbait egin behar dugu, porque ez genokan ez da epea amaitu, eta bueno... 23 minutu falta dira. Bai. Atera behar ditugu, 23 minutu, ez dakit nondik. Gainera, Kristiani gure booking... Manager, bueno, zerbait, disketxekoari. Esan, osea, bidare genion maila eta guzti, ez zerreuki gabe, osea, ez genokan ez zerre interneten, genuzkan 3 demo, bidali genion gure dosierra, gure driveko linka, eta Gmail bat. Eta Gmail bat, en plan, bende humos, rollo, proposamen berri bat daukagu, folk, rave, punk, berria Euskal Herrian, ez dakit zer, bai. Guk sortutako generoa, bai, ideia pillo bat, eta, bueno, interesatu zitzaion antza. Deigarria da. Osea, bihar, adibidez, bihar zuen lehenko kontzertua duzue, eta zer berez egiteko pentsatuta daukazue? Edo sorpresa. Abestia, jo, ondo. Hori ja berezia. Ba, berezia nola berezia. Agian daukazue, pues hori, pues, zer berezi de... Aurrezku bat mozorrat, baten mozorrat dago, eta, bueno, edo ez dakit, agian daukazue outfit bat, edo... A ver, igual nago como gehiagik fantaseatzen. Coverren bat edo abestiren bat, sorpresatxoren bat dago. Baina ez dugu arreskurik egin du, sentitzen dute, Urrengo gorako ez da. Ondo legoke, oso ondo legoke. Lehenengo kontzertua da, dinot, baina... Eta gero ez dela zertan, oza, gaur egun dana maxifikatzen da eta beti exigitzen da artistei gero eta gehiago egitea. A ber, esan nahi dut, Deustuko Gazteloko lainoko dugu. Quiero decir, ez da We Think Centerra. Osa, ez dira aterako 50 dantzari gure atzetik. Iker atxekaldean. Momentu honetan, agian, leku handiago batetan jotzeko aukera badaukagu eta medioak badauzkagu eta dirua gehien bat aukera daukagu baina nintxe bertan. Deitu behar dugu Benito Lertxundi. Benito Lertxundi, aterra da dira gurekin. Xavier Lete. Bueno, reanimatu behar dugu. Gero, justo atera dela hori, Euskal estena gutxe gora bera, suposatzen dut, Euskal musika estena ezagutzen duzuela, norekin gustatuko litzeizueke kolaboratzea da bestiren bat izatea. Nik lehen zantzun lehenko, edo Malakias. Malakias, tío. Malakias da tan bizarrak euskaldun, osea... Bai, eske literal, eske gainera ginen beste gunean, grabatzen egon ginen, bueno, kainak bat, bihar, emitituko da Naiz programan gure podcast txiki bat, kontrolatu gaituzte hilabete baterako, eta justo ginen hitz egiten Malakiasekin zerbait egitea pilo gustatuko litzaigukelak. Momenturen batetan. Silitia, bai. Ez que Malakias guapo dago. Bai, Planea noizbait ekartzen dugun Malakias ona. Ez que gainera ditugu en plan como lagun asko Malakias ezagutzen dutela, orduan. Aukera dute, hori bai egia da. Baina, otra cosa es que no saben caso. Porque egon dira askotan saiakuntzak eta gero denek ez duten hartzen hona etortzea, orduan. Que también lo entiendo, o sea... Lukiekaz. Lukiek. Claro, bai, Lukiek. Bolo bat ematea Lukiekaz izango zen puntazo. Ez dut ezagutzen aldea. Apunta. Lukiek, eske... Lukiek da, ba, hemengo talde bat orlan, alternatibo... Mungiakoak. Eta gainera Kristian gure managera Lukiekeko bateria da, eta beraz.
Joder, pues orduan. Autopistas. Bai, bueno, Apunta, Cristian? momenturen batetan. Bila duzu, oza, ezagutzen baduzu zaurbilitik. Bai, momenturen batetan, bai. Proposamen formal bat egin berriro, korreo bat. Korreo polit bat, de humos, proposamen berri bat daukagu. Bai. Claro, es que ahora está súper berria, en plan, soilik dena batzuek 4 hilabete, dugu 5 hilabete. Bai, bueno, bai, dekara. Zaiatik, ez? Osea, lehen kanta bai, atera otsailetik. izan, azeri boda atera izan, noiz? Apirilean. Apirilean, bueno, pues eso. Bai, apirilean. Apirilean? Apirilean. Esango nuen, martxoan. Apirilean, no? Nik uste dut apirilean. Osea, duela 2 hilabete. Apirilean 3 edo horrelako zerbait. Ez dakit. Oso goiz. esan. Nik uste dut bai, zeren gero atera genuen epea maiatzak oso goiz, maiatzak 4, nire urte eta gero. Eta da hilabete bat single bakoitza? Bai, horregatik nik uste dut apirilean atera genuela. No, claro, martxoa, izan barko zan, martxoak, tipo, san baiatza, apirila, martxoa, no? EP, single. Ah, bale, egia da. Kalkulo mentalak, bai, martxoa. Ah, bez. Martxoa. Martxoa bai zentzu gehiago. No, pero ondo dago, en plan, 3 hilabetetan, EP bat da bi single. Eta Ja. gero, ere atera dute, kaset, no, kaset bat, en plan. Gure kaset polita bai, Kaset hemen polit, ez daukagu. arroz super Ez duzu diskarik aterako? Ez, Diska nola diska? Diska, CD. CD, Ez. Ez que dira vintage, gara modernoak. modernoak, bata da viniloa men. Viniloa, bueno, ojalá, baina gainera metraje gutxi da viniloa. Ja, ia da. sartzeko. Bueno, dauz vinilo txikiak. Ja, Bai. sartzen zaigu, single tamaina sartzen zaigu EP osoa. Oso garestia. Pues Bai. en aldo edición limitada, bakarrik soilik bat, Ostia, igual dira 2.000 euro, oena, ¿Qué dices? ene amabet. Hombre, bat ez, baino mínimo egin behar dituzu irron kopia. Ah, claro. Eta ez ditugu 300 vinilo sartu. Habe saltzen ditugu. Diskak adibidez, zuek egin aldituzue. Diskak? En plan, dinot. CD. Bai, en plan CD-ak. Erosten duzue mitiko pack de diska... Baina gero prestatza ere, Hombre, bai, utzultza eta bai, guzti, Baina, erostea, las karkasak. Ja, baina jendeari Erosten produktori dituzuen. ematea, pues es que es un poco... da pizkat kutre. Ondo Bai. prestauta egon behar da. Eta gainera Claro, ja. egin zu eun CD. En plan, Claro, pues da, joatea banan, en plan, sartu disketeran, grabatzea, atera. Hori egin du, bueno, guk kasetek egin ditugu kristalminerekin, Sara ditzen den eska batekin, eta 60 egin ditugu, eta Sara grabatu ditu, banan, eskuz, eta etiketak jarri ditu, eta ez dakit zerberak egin kaseteak duen dauz hechos a mano. Hechos a mano, bai. Pero flipas. Justo ez dugu ukiden morarik Ez que niz jokin... bueno, hasi maz da youtuber bat, eta be hasi dela orain musikarekin, eta atera ditu justo 333 diska, eta diska guztiak grabatu ditu banan. Eta gero egin ditu, osea, erosi ditu como las cajitas, eta gero pues imprimitu ditu horriak, eta gero sartu ditu diska, eta pues saltzera. Baina horri, ze paper normala, ala... Bueno, ez da en plan, Revista. a lo putre, Izango suposatzu da. dela algo de mejor calidad, o sea, Hostia, kurrada bata, Literal. Eka da lanpio bat, baina, claro, bera denez nahiko indie, osea, ez denez eza... Dinot, osea, ez dauka makroprodukzio bat... No, bai, edo normala lako da, bat, azkenean pues egin behar zuen... fanzineak be horrela Eta gero be ditu. guapo dago, porque, claro, soilik 333 zirenez, pues diska bakoitzan daukat bat, de 333, bi, de 333. Eta orduan kasu como edición limitada, eta da Bai. como bereziagoa. Gainera, Bai, bai. berak egina direnez, pues, taldearen edo kasu honetan artistaren fana basara, pues da como, ostra, ni daukat edizio limitada, tal. Bai. Porque, bueno, suena be, soilik 60 izan da be nahiko top da. Bai. Osea, Bai. gutxi dira eta... Eta bihar salduko dituz, bertan. Guztiak. Guztia. Bukatuko Espero ez dira. bai. Oie, bat ez bat saltzen, Osea, nik erosten dut bat, Jo, eske, Bat. nik adibidez... Te lo juro. Si es que ez Te lo juro. daukagu. Venga. Reserva eta ordainduko Venga. dut genetikan. Vale, venga. Es que adibidez etxan ez daukagu, Firmauta kasetak ez da. irakurtzeko. Bai, eta zuek entregut argazki bat hor, atean. Genetik aurretik, bai. Nahi dut, etxan ez daukagula kasetak irakurtzeko. Bai, de kobo, como que no. Bueno, saloian dagoena hori dauka diska, kasetak, eta... Kasetak be. Bai, bai. Primera noticia que tengo. Sí, ditu ez dakitzen bat urte. Katzor horrek. Bueno, ia, a ber, bihar zetzen dituzen, oie? Bai, reserva. Fijo. Bai, ziur. Ziur baietz. Ja daukazu... Tira asko geratzen, Egia da. Ez dakitzen bat. saldu ditugu, Hogei, ja. saldu ditugu ja... 24? Eta 3 uste dut. Hostia, nahiko txo dira, Bai, Sarak bereak, bueno, Sarari eman genizkion 20,
Osa, tratua zen sarentzat hogei, berak saltzeko, berak Burgosekoa da, berak Burgosen saltzeko eta guretzat 40, hemendik saltzeko, eta sarak berak aurtu zituen egun batetan. Bai, jabukatu dine. Magina, no? Sararen aldetik ja salduta daude, eta hemen oraindik ez dugu kontzerturik eman, 3 saldu genituen aldez aurretik, pero lagun batzuei. Eta Burgosen saldu dira? Bai. Bai. Hostia. Salduta. Ez que Burgosen Euskal Folk rave punka, se lleva. Está el día. joder. Bai, Eta bai. gero horrez gain, Gure fanzine Hostia, polita. fanzinea, oraindik Fanzinea. es lo que te costa. Bueno, oparitu. ere ero zaiteke. DIY-a baita. Zan da, maketorentzat opari bat. No, eta pegatinak eta guzti, Hemen daude pegatinak, Gatina, polita. Fanzineak baita erosia dituzue euro batean. Hostia. 60 baino gehiago daude. Bueno, hori suposatzen. Zuek egin duzue? Bai, claro, dana. Dana guk diseinatuta eta eginda eta ez dakit zer, bueno, pegatinen kasua eginda ez, merchandisingekin egin dugu. Bai. Hemen guztiak egiten dute merchandisingekin, eta baina hori, guztia guk diseinatuta eta eginda eta ez dakit zer. Eta fanzina balio du euro bat. Osea, Euro bakar bat fanzinea. beste guztiekin, Euskal Herriko ezta? artistak, osea, ja bale de fanzinak saltzera 10 eurotan. Ez que literal, Fanzinak dira, noiztik saltzen dira fanzinak 10 eurotara, Fanzinak tío. dira, ez dira liburuak. Osea, Literal. No os flipéis, mesedez. Osa, lertzen lana dagoela. Hau da nire lehenengo fanzinea, osea... Normala. Gordeko du, ondo ahí. Lehenengo ediziogo, cuidado. No, gainera, lehenengo edizio, no, Pero- super tops, no eskertzeko da, benetan, Zue. Eta hori pegatinan pare bat ekarri dizkizuegu, ez dakitzen bat. Erakutsi dituzu pegatiak. Ai, pegatinak Spam. Goes hard as fuck. Bueno, claro, vuelta no. O sea, no. Ya, en plan espejo, bueno. Pues... No, claro, ikusten da, ondo. Ikusten da ondo, bai. Acá, porque gero zuzenekoan ematen da vuelta. Bai, Buah, guerra ya. Sorry. ba, que guapa, Adur. Siempre Ez roqueando. zergatik, pero está muy Va guapa. durísimo. Eta orduri zauzie, bihar lehenengo Esan kontzertua... super lasai nago. Bueno, orain, ez darreko minarekin nagoela, pixka bat, baina oso lasai. Osa, pilo bat ensaiatu dugu honetarako eta... Eta adibidez, zuen aurreko beste taldean, euskeraz bedana besten duzue edo begaztederaz? Ez, ingelesez da. Ingelesez zen Ez bat ez bestia. Bestaldea da guztiz ingelesez. Bai. Eta zerratik grabaki zenuten, unan, euskaraz musika egin nahi du, tal... Pues, dakit, ni musika gehien entzuten dut euskaraz edo. Eta... Niretzat dut Genero honekin natural, osea, zentzudunena euskaraz egitea iruditzen zitzaigun. Ez genuen imaginatzen genero egitea beste hizkuntza batetan. Eta baita hizkuntza bako izateko bere estetika. Edo bere, ez dakit, sonoritate. Gainera- Hizkuntza bakoitza. Nik uste baietz. Bai. Baina justa adibidez, ez dakit euskal musikaztenan hainbat Jarba genero daude genero. ditugu dino. No, claro, bai. Osa, ez da berdina Unai Saro, Ja, que hombre. zuek adibidez. Claro, Ja. baino nik uste dut euskara dekola como... Ez dakit, en plan... Estetika como oso polita da, osea... Da un poco de que experimentatzeko agian errastasun gehiago. Bai, eta gainera Bai. punkarako eta hardcorerako eta scream horrela egiteko oso erraza da euskararekin. Enbeste bokal dauzka, errazagoa dela. Ingelesez egitea adibidez zailago iruditzen zait. Eta gaztelaniaz ni de coña. Ni de coña, En plan, ni de o sea, coña. Oso kutrea hartzen dituzu gaten letrak. pasau fanzina. Bai. En plan, edozein letra, o sea, es que... Hautzekin zuloan barrena, imaginatzen ez duzu... el agujero con las cabras. Bailando... el agujero con las cabras. Bailando... No, barrena. Itzalekin yo, o sea, jugando con las sombras. Es que parece un rap super cutre de MC Revolver, o sea... Horregatik, no. Beleak Beraz, edan dairean. sin más, natural horitzen zitzaigun. Bai, ematen dio magia gehiago euskara. Bai, Total. bai, en plan folkloriko, bai. Ez que zentzudunena. Eta gero adibidez zuen bideoklipak bedira nahiko... Ez dakit, euskal estetikarekin. Artistikoak, bai. En plan, zutan basoan da, edo bueno, baso edo... Kobetamendin, bai. Horako batean. Bai. Zuaitzak dauz. Bai. Ja, Behiak. Behiak. Eta gero bigarren ez da como zona ruinas. Edo, Al revés. Bueno, lehengoa. Bai. Seri boda. Seri boda. Gaina maskarekin eta guzti. Nola ditzen zen? Monasterio de Rio Seco. Rio Seco. Hori Burgosen dela, bertan, osea, monasterio desalojatu bat. Eta horra ginen grabatzera. 3 gradorekin, kriston hipotermia, Bai. izatez badago, bideoetan badago momentu bat, non gure hauak ikusten diren, eta tindatuta, osea, kolorea daukate berdeak dira, ez dakitze kolorekoak diren toma horiek, baina berez
toma horietan ikusi daitezke gure Espainiak moreak, hola, borde guztia. Gainera, folkloriko, osea, nargaz, egonagaz, eta nire fraka superfinak. Bai, izozten egin, bai. Flipas. Euriari zuen baita. Eta gainera Burgosen, oza... Bai, eta gainera zuen enkinta la polla, ez egon bakarrik Burgosen, sino que estaba... Koberturarik gabe. Bai, koberturarik gabe. Eta nork editatu ditu bidea? Nik, bai. Oza, zara bideo edición profesional. Profesionala, bai. Super, oso profesionala, bai. No, guapo dauz bideoak, benetan. No, es que editatzen du bai. Ni naiz taldeko editor. Eta bueno, horretaz gain be editatzen ditut beste movida batzuk. Bai, osea, bai hori nik editatu nuen, bai. Eta horrengo bideoklipa? Egongo da? Uztailan, edo. Urrengoa? Bueno, Malenek editatu du bai nire eskalagunak. Grabatuta azeri bodatazutan berak grabatu ditu, osea, kamera eta berak eutsi du. Eta aterako dugun urrengo Uztailan berak editatuta eta grabatuta da. Osa, okazue orain EP batzuk, ez da? Osa, diskografian egon da esaten dizuete, hemen atera duzu hau. Ez, osea, Cristian... Osea, gure disketxean dana da super... Osea, gu nahi dugun ritmoan, eta... Osea, bueno, de hecho, Cristianek horrela mantentzen du bere, ez dakit, filosofia edo. Bai. Osea, nahi izatekotan bihar atera alduzue, pues, osea, besti berri bat, edo ez jo kontzerturik irailen arte, edo ez atera lehenengo epea irailen arte, izatez berak esan zigun. Bueno, 7 minutu azkazuen ez dezet, agian presak ebiliko zeate eta karrerak dauzkazu eta gozak iten zeate, beraz igual ez daukazu denbora gauza abesti gehiago konposatzeko hilabete batetan, eta ez dakitze, eta guk esan genion, eske jo nahi dugu, beraz, bai, bizkorra bengo dugu, eta abestiak bizkorra bengo ditugu, eta astean abesti bat edo bi konposatzen, grabatzen eta produzitzen ja guztiz, eta hori, nahiko lasai gagoz, Cristianen partetik, ez gaitu presionatu. Eta ibidez nola erakitzen duzue zuen letrak idazteko, porque ya como temas es dira mundanos, o sea, yo que sé, lo mítico da en plan amodiozko abestiak idaztea. Eskutatu amodiozko abesti bat, hemen daukagun letra. Justo, no? Super polita. Ze ondo menuk iztea. Eskutatu letra da? Oso polita, romantika. Goizaldeko haizeak esnatzen nau. Zurondoan egoteak babesten nau. Batera ez bada ez naizenaren itzala. Hori oso polita da. Batera ez bada nola aurkituko indarra. Nire gustatzen jata azkeneko estrofa. A ver. Besarkatu nazaz orain, erretzen duen bitartean egon gaitezen batera hotzak gu estaltzean. Eta hau, behin iluna ikusita argiak min egiten nau, behin hutsa bizi izana argian min egiten nau. Ziduzu, poetak, Poetak, romantikoak. Baina beste letra guztiak dauz aterata, en plan, gure inspirazioa da Wikipedia, literal. Bai. En plan, jartzen dugu euskal mitologia, eta dauz pila bat enlace, eta hartzen gara... Irakurri dugu, eta ez da koina, euskal mitologia Wikipedia osoa. Osea, kompetentzia zetari. No, osoa, literal. Bai, irakurri dugu osoa. Guztia, mito guztiak irakurri eta dauzkago, bai. Bueno, kompetentzia zetak taldeari. Bai, egitean irera ezakitzen movida de momotxorroekin eta bai, bere fase, ikusi no beste bere izan egozte. Kopiatu digute. Bai, argita garbi, seguro. Gure Instagramean saltzen da pello egunero behiratzea beste egiten kopiatzeko. Bai, fijo. Gainera, niz izan zen, atzo, ez asteazkenan anuntxatu zuen urrengo urtea, 2005-eko, bueno, nahi spam azetak de repente. Baina emango dutela Nafarroan Iruñek, Nafarroko estadio, ez dakit nola ditzen den mega kontzertu bat, euskal mitologiarekin zer ikusia zuen eta, no seke. Orduan... Gu kopiatzen, cosas, no? Azkenean... Nire ez jata gustatzen zetak, pero... Jo zuri bez. A ver, zetak, peio etorri maketu irratira. Josu guztoko du, baina... A ver, sin más. Ez da nire taleri gustukoana, nahiago ditut beste batzu. Osa, nahiago dut oraingo zetak, hasierako zetak baina. En plan, zetak hasi zen alde. Errepidean gaudiko. No, es que kriston aldaketa. Kriston aldaketa eduki du. Eta hemen, pues bueno, orain dituen adibez kolaborazioak guapo dauz. Eta eman dion estetika de flow, mitologia. Ja. Ez da utxarto. Nik ezken ez dut zeta kontsumitu. Nizke, bere hau ez jata gustatzen. Hori eta zakit gehiago. Nada como super... Ay,
No se puede. Me dauka, se descontrola. La bestia da la ola. Mira, bueno, sin más. Es que gainera justo egon nintzen atxo... Zetak ez da torriko makete partira. Joder, Ez da torriko, zer ja. Kendu ditugu gure kolaborazio posibilitate Ya guztiak. está. Guztiak. Pello reparazio. Zer dizan dut, tío. Bueno. Ez gainera Pello, bueno, ezagutu. Baina Pello nahiko hurbil izan dut. Bai, claro, noski. Pello eta Ramon Martikorena. Zergatik, Josu, zergatik. Zergatik, Kontra egin behar dut. Ez que gonbiatu ziguten Maketu irratia. duela pasan urtean gaztea sarietara. Eta bera irabazi zuen sari bat tal, egon ziren hor. Nork gehiago, Merina Grisek. Merina Grisek, bai, bai, Merina sí, Grisek, sí. bai, gara tokek historik eta egin. Qué guapo, Merina Gris. Jo, maskaraketa, que guapo. Medina Gris, ni orain Euskal Estean da nire talderiko gokoena. Ikusi duzu zuzeneko bat? Ez Madre de Dios. Ez dut ikusi, joe, baina eske Bilbon... Nik ez dut ikusi, baina berak beti esan du la hostia. Azte nagusi jo zuten. Ja, Igaz. eske... Ez nuen, aukeratu behar nuen, edo Lola Indigo. Madre mía, chaval. Edo Lola Indigo. Edo Merina Edo Gris. Merina Ya, Gris. es que qué movida, aukeratu behar entre Lola Indigo, tío, entre la oreja de Van Gogh eta Merina Gris, tío. Leticia qué movida. Sabater. Jo, eta nora aukeratu, ¿verdad? Joan nintzen ikustera Leticia Sabater be. Bai. Un poco de todo. Eta joan nintzen ikustera Lola Indigo, no lo voy a negar. Hostia. Wow. Guau, Ba, ni Merina Gris ikusi neban eta flipé. O sea, flipé. En plan, No, no, es que no me ni- lo esperaba. Joder, ni adibidez amor romanzian, porque egon ziren, aurten egon dira, bueno, aurten, abenduan egon ziren Durangoko azokan, eta joan nintzen haien estanera erosteko diska, porque ni diska kolekzionatzen ditut, baina soilik binelak dituzte, oza, ez daukate diskarik. que Merina diskak- Gris, mesedez. Diskak ez dira ez dira saltzen. saltzen. O sea, agian zara Euskadiko persona bakarra. Daukat, diske esto, ni mantentzen dana. Bai, es Diska que, kolekzio claro. bat duet. Diskak ez dira saltzen. Es una locura. Tío, pues, me da rabia, tío, si da super top, o sea, Es que salto justo niri hori baita, zaitan eginen, tío. egon gara Osea, hitz egiten. viniloak baino merkagoak dira. Edo non jarri Es que mira, dezakezu diska bat, ez dira ordenagailuan, en la puta play. Ez dira, osea, hori da, ez que gainera, amak eta ikerrek, bain gehiagotan esan didate, jo, Josu, zu gustuko duzula musika kolekzionatzea, en plan, disketan da, zergatik ez duzu erosten tokadiskos eta ez zara Bai, bideoak erosten. vinilo bat. Jo, me arruino, tu. Es que literal, Osea, baina hori dira kriston supergarestia. inflazioa dagoelako, orain vinilo normal bat igual dira 25 euro, eta ez que ez dauka zentzurik vinilo bateko 25 Un euro abuso. kostatzea, tío, super Bai, abusivo. bai. Super gareste. Supergareste. Eta gero, zuk esan dakoa, oso erraz apurtzen direla. Bai. Osea, egia da oso guapo dago, porque gero daukazu portadak, en plan, en modo Bai, XXL, bai, polita da. eta gero artistek aprobetxatzen Da dutela. vinilo ateratzea eta jartzea eta zakitzer, bai, polita da. Da como más pero yo que sé. romantikio da musika. Baina gero be aprobetxatzen dutela, pues adibidez ekartzeko, pues, yo que sé, irudiren bat, edo Bai. orako fanzine handiago bat, horrako gauzak, hori Bai. guapo dauz, eta hori diskak ezin dizu esker. Baina, ara ere, se pasan. Osea, Ja, eta incluso talde txikiak eta talde lokalak, osea, badaude talde lokal pilo bat saltzen dituztenak, viniloak 20 eurotara, edo ez dakit horrelako gauzak, eta nire, eske... Amabos top price. 15 vinilo bate, Top osea, price. bai. Osea, Top price, top talde price. lokal batetza, top price 15 euro. Bai. Zigur. en plan, esa era, yo que sé, The Weeknd, baja el precio. Literal. Bai. Baina Bueno, hori- baino, hemen, spam egitarren, kaseteen esperientzia nahiko antzikoa da, vinilo, o sea, ez da berdina, baina jo que se han perdido su vuelta, no sé qué, jarri No, baina bestia. estetik da baita, bai. Eta egiten du... Baina adibidez, osea, ez da zuen movidaren kontra egiteko. Ala. Baina dinot, behintzat ez du hainbestekoa jatu kasetena viniloekin alderatuta. Osea, Ja, dinot, ja. egia da, nik behi jarraitzen ditu dela artista, beste hainbat artista, adibidez, Belén Aguilera ez dakite ezagutzen duzuen. Ez. Ez da Cristina Aguilera, beste bat. La hermana, bai. Ez, Cristina Aguilera da la internacionala. Baina, bueno, Belén Aguilera da txikitxo, en plan, más indie. De hecho, jango da San Ferminetara bestera. O sea, Zeta, Kisaro eta Belén Aguilera. Eta, bueno, el Drogas y toda la compañía, baina...
Beren aginera, y el drogas. Berdinak. Baina dinot, bere bere bigarren diska ateratzen, atera zuen kasetak, baina orain duela gutxi atera du diska berri bat, eta soilik ateritu viniloak. Ja, kasetak ez ditu atera, eta diskak ez da ere ez. Ez que viniloekin diru pilo bat ateratzen duzu viniloak, azkenean, koste produkzioa, egiten baduzu vinilo tirada bat 700 viniloekin, zen moderatzen da viniloa? 5 euro? 5, 4. Eta saltzen baituzu 20 eurotara, eske flipas. Eske ez dauka zentzurik. Azkenean, 400 berekizia daukazu, oza, lokura bat, benetan. Eta diskekin alderatzuta... Baina kasete gehiago saltzen dira diskak baino. Bai. En plan, askoz gehiago. Pues seguro. Seguro. No, es que, a ver, ni pero me atendí porque es que doy daukat diska kolekzio bat, eta nahi utzi behar izatea, pues, da pena. Eta gero egia da be, saiak direla lortze, oza, adibidez, jarraitzen ditut be, artista latino asko, eta gero ez dituzte saltzen, hemen, soilik saltzen dituzte diskak bertan, haien herrialdetan, eta hona ez dira heltzen, orduan erostea be super saia. Baina adibidez, egia viniloak asko zerrazago heltzen direla, diskak baino. Baina, bueno, boikot, nire parkatu, baina boikot, oza, voltak gardira diskak, oza, dau tipo bat galdaka hon. Nik nago sartuta DDT banaketak, eta kolektibo bat egiten ditugunak liburuak, eta viniloak, eta dau tipo bat galdakako etorretzen dela ez dakit hilean behin, eta gastatzen ditu como 1 euro disketan, en plan CDs, eta guztiak dira en plan ratas quirotímicas, volumen 3, el punk de Santurtzi, o sea, dana horrela izgo, dios. Zenbat diskoekiko ditu tipo horrek bere etxean? Baina guztiak dira horrela, o sea, es que ez du hartzen diska normal bat. O sea, ez du erosi, takit, Janus Lesteren diska, ¿sabes? O sea, erostu bakarrik erosten du radiación toxicómana, ¿sabes? O sea, yo qué sé. Underground, alternatiboa. Puro rock. No, baina, adibidez, duela gutxi be, joan nintzela al Corte Inglesera, ikustera be diskak erosteko, eta esan zidan be bertako langila, gero eta gutxago saltzen direla. Diskak, ja, eske, eta vinilak gero eta gehiago. Eta distriak ez ditutaz. Eta gero be, komentatu zidan, idea nik ez daukat idea, baina gaur egungo viniloak direla kalitate txarre... Gramaje txikiago edo. Lengoak baino txarrago, en plan, antxinako viniloak zirela askoz lodiagoak. Hori, gramaje txikiago edo. Eta zaiago ziren apurtzeko, baina gaur egun oso finak direla. Gaur egun ez duzu vinilo bat eta horrela ditu dute. Osa, tolesten dira, eskina batetik heltzen baduzu, tolesten dira. Lehen, zaharrak direnekin heltzen duzu eta gogorra, eta nabari izakezu gogorra dela. Baina gaur egun... Thatchersen viniloa, vaya mazakote. ¿Mazacote? Buah, chaval. Ba, hobeto. En plan, bueno, mazakote. Hobeto. Ez que ez dakit. Jendeak esaten du viniloak hobeto entzuten direla eta, bueno, suposatzen dut baietz. Ez dakit, ez dut inoiz probatu, nik neuk inoiz dut probatu. Baina azkenean ez que, ez duzun, desbentez nabarituko, zure etxean, zure musika kadenan, ez duzu nabarituko desbentezuna. Agian mugikorretik CD-era edo mugikorretik vinilora, bale, baina CD-etik vinilora, ez que... Horrean ere, ze tokadizko zadeko zuen. Zoretxean, porque ba hoien de pilloa, gaur egun duela, tokadizko ze maletin baten sartzen dena, no sé, que era... Berro eta marreuro balio duena, que era super kutre. A ver, bai, funtzionatzen du, baina... Kaigarren edale jopen saltzen dituzte 15 eta 10 euroko... Konparauta hon batekin... Tokadizkoak, niño, joder, si vinilo bat kostatzen zaizu tokadizkoa baino gehiago, en plan, baina zer da... Horregatik, entzun dezakezu horrekin, edo nahi duzunarekin, obviamente, eta zure soinu ekipoa medianamente ona bada, bosta sola, osea, ez du sola, baina teknikoa jarriko bazara en plan super friki de no, es que hobeto entzuten da. Zure maletin mierdosarekin es que ez duzu ezer no, es que los decibelios y el so sostenido no se escucharía. Los hercios son diferentes, las frecuencias. Entzuten duzu musika Spotify mugikorretik horrela. En plan, kutre entzuten ez du MP3 kutroso, comprimido, 2 megabyte, vinilo bat, CD bat, te da igual. Bosta sola. Zue bat ezer nondik entzuten duzu musika? Nik Spotify. Eta, bueno, eske dauzkat CD pillo bat, eta vinilo, bueno, eske denetarik egin esan. Kasete, Spotify eta YouTube nire abiltzen du pillo bat. Nire. Nire etxat adibidez, sare sozialik topena, YouTube eta gero ja Twitter.
Ez que uste YouTube, galtzen ari dala. Osa, YouTubeen dut dana. Osa, ego dezakezu musika, baina blogak, sukaldeko movidak, edo orain gedau shorts edo dakoak. Zuk esan duzun bezala? Ja. No, baina dinot, osa, dala como el bateratzen dituela justo YouTube dana, porque dauka denetarik, eta duela askotik existitzen denez, pues dituzu eduki pilo bat kontsumitzeko. Ja, bai. Eta zoritxarrez, gero eta gehiago galtzen da, oza, jendeak nahiago du igotza un reel a Instagram, antes que bideo bat. Orain beste mentalitate bat daukala YouTubeekin eta gehiagi produzitzen duela dena, oza, izan behar da dena como superprofesional, supereditatuta, eta detailera, azkeran, beraz ez daukazu gogorik igotzeko pues un blog tonto en plan de profesionalizatu dala dana. Bai, pilo bat, ez dut ulertzen zaratik, nik uste dut horregatik joten ari dela bera YouTube, oza, YouTube bere peak-an esan dezagun, ez dakit 2018an gauzak ez duen hain egitatuta, ez zainduta, oza, YouTuberak hasi zirenean editorak kontratatzen. Vídeo superruptura. O sea, de repente mundo busca algo sí, es que mi editor me lo va a hacer, no sé qué, mi editor esto, lo otro, y yo me cago en tío, editores va a contratatzen. Literal. Hacer un puto gameplay, o sea, es que eso que es en serio. Literal, en plan, yo las con Minecraft editando eso, tío. Edita, en plan... Que no. No, egia da, faltan botatzen direla, antxinako, en plan... Nik adibidez orain gero eta gehiago kontsumitzen ditut, zer jarri da? Neimolau, el patxik, neimolau itesiak editatzea. No, es que el patxik dauka be YouTube kanal bat, eta guapo dau. De hecho, batena anizatuko nuen hemen maketa baten. Oh, wow. Baina, nik adibidez gero eta gehiago kontsumitzen ditut YouTuber indiak, en plan, dituztela, pues, 25.000 jarraitxale, 50.000, que da nahiko top, baina dituztela más movidas originales, porque ikustea el Rubius, pues berriro Karmaran 84, en plan, me la suda. Es que me la suda, o sea, ez da dividirik onena. Ahora, baina dinot, o sea, berdin zaite. Vegeta, es que lo que sea, tío, Willy Ray. Bueno, Vegeta, nik uste dut horrelako zeo zer, eta me entra una vergüenza ajena. O sea, dinot, Vegeta ikustea bere garaian, 25 urtekin, 27 urtekin, jolazta en Minecraft, venga, ba. Baino, hostia, ere... zenbat urte izango ditu Vegeta orain? 13 urte pasain dira, orain, 36. Zenbat urte izango ditu, eske... 34. Ja, baina egia da justo, Vegetaren kasuan ez dela como evoluzio bat ikusi. En plan, jarraitzen duela, exactamente eduki bera igotzen. Osa, adibidez bai ikusi dela, beste eduki sortzailetan egon dela aldaketa bat, pues, agian utzi dutela alde... Gehienak pasatu dira Twitchera. Bai. Digo gehiago lortzeko, sin más. Bai. Baina dinot, askotan... Aldatzen dira plataformas, herrialdez bebai, bueno... Baina jende dago Twitchen ikustu dut, alde bate, oza, youtuberrak pasatu dira Twitchera, alde batetik ikustu dutela ez editatzeko bideoak. Bueno, orain gainera... Bideo oso gitzi. Ez editatzeko bideak errazago delako edukia sortza. Porque da emate al play eta jazta, egiten duzun guztia, ja dau zuzenen eta jendak ordaintzen zaitu hori egitati. YouTubeen da grabatxa, egitar reakzion, gero hori editatu beharra eta gutxago irabazten dala. Orduan, asko zerosoagoa da Twitchen mobidak egitea, YouTubeen baino. Eta horregatik Twitchen gauz. Baina gero YouTube. Bueno, baina gero YouTuberaz ez dugu... Ja, pero en plan extra, bai, sin más. Eso da, pues, gero, porque Twitchen esabatzen denez, pues YouTubeen geratzeko la esta. La memoria, betiko. Por si nahi duzue 78 maketo horietatik bat, pues, deko zuez YouTubeen. Dauz guztiak? Baiz, no? Bueno, guztiak, bizpairu zentsuratuta dauz. Plan, bizpairu ditugu, como que minuta, por si acaso. No, baina badaude batzuk, maketo live ikustea gomendagarria da. Bai. Gomendagarria da. Gomendagarria. Wow. Eta gainera 40 minutu dira, soilik eso terdi. Hostia. Porque iban justos el tiempo. Gomendetzi zuit hori, badibez ez dakit kalipotxo guztuko baduzue, pues kalipotxoren podcasta entzuta. Da gure etxean, pizkat kutre justo... Ja, ber, eske gertatu zitzaigun, porque hau, gurea ez denez, pues ona etortzen den lehenengoa reservatzen badu aretoa, pues eltzen den lehenengoaren txat da. Eta gertatu zitzaigun, hartu zitzaigula lehenagotik erreserbatxa, etorri zer beste bat, eta gela beste batek zuen. Orduan, improvisatu bar izan nun nire etxean, de repente, setup bat. Eta, bueno, pues... Bueno, ez da lehen aldia, Ja, gertatu zaigu ja bizpiru aldiz, baina bueno. No, eta atzo arrastean, en plan, ostras, que ditu behar dut Bilbo Rock, no sé qué, digo, bitu jo zetortu eta ikari arrizian, más te vale que tengo zuzeneko etxean, mira. Bueno, pues holan ezagutzen dute gure etxea.
Bueno, lasai, guri zegoen sola egia Maketutxea. Osea, komunen egin dezakegu bostazulako nire, verdad? Hostia, Pedazo Bainera, no? Laren Tu no, gure komuna super txikia. Gustuko dut ideia. Bainera jesarrita 3 eta gero bat retretean hitz egiten. Ez da, hainbeste espazio hori. Ikusten ondo legokela. No, baina bai. Azkenan, potizere, bueno. Adibidez, orain adur taldearekin ez duzuen ez kontzertu askorik eman, oza, bilar eman guzulako lehengoa, baina beste taldearekin non izan da emandako kontzerturik arraroena. Arraroena nola, arraro? Arraro edo leku arraroena edo gertatutako esperientzarik arraroena. Bakio. Bakio? Zer gertatu zen bakio? Pues izan zola brutala. Bueno, bakioan jende guztia zegoen edan, en plan, super drogatuta eta super edan da eta movida bat, osea, kriston pogo bat ez dakitzen, baina hori Bermion ere. Bermion egon zan ondo, bai. Bai, Bermion egon zan, baina horrela arraroa ez dakit ez dut uste ez egunik. Bueno, jo genuenean, Rekaldeko gaztetxean, eta esenatokia zuloz beteta. Osea, ibiltzen zinen esenatokitik eta jausten zinen, esenatokia azpira. Zen ez dakit egon zaten Rekaldeko gaztetxean, Etxarri ditzen da gaztetxea, eta dena, zabaia dena guztia, zuloz beteta dago. Eta beraz euriari zuen, eta inundatzen zen lekua, eta goterak, eta esenatokia zuloz beteta, irristatzen zinen, bueno, kaka bat ezan. Baina esperientzia horrik edo ez dugu eduki egia esan. Osea, gainerago nahiko txukunak, nahiko formalak gara, inoiz ez dugu zen montatzen. Ni bolo bat ematen, esperientzia, ez dakit arraroena, baina, ni jotzen eban elektrotxalanga batean, eta behin jo genuen urdulizen, eta, elektrotxalanga mobida zen, en plan, jo leku batean mugitu, beste leku batean jo, tal. Eta esan ziguten, hemen da lehenengo tokia, jo behar dozu dute hemen, zinen jotzen tal, eta esan ziguten, bale, orain mugitu. Hemendik da. Eta, hemendik da, tal, venga, tiki-tiki-tiki, olekarrito, tal, hasi zan eurien, tal, tiki-tiki-tiki, kilometro bat, oien noragoaz. Hortik da. 2 kilometro, tu, non jo Karrito guztia, ja. Osea, no me jodas, egon ginen, 40 minutu horrela, ja jendea junzan bere etxera, eta gu bakarrik hor urdulizen en plan de, bueno, bajo berdugu hemen. Eta hori oso nahi izan zen. Oso pasea, eta. Sí. Claro, es que gainera elektrotxalangaren movida da, jendea gero jarraitzen duela elektrotxalanga. Neka, 2 kilometro. Claro, es que ez da korrika, ¿sabes? Ez da korrika. Ojo, oso top tengo korrika. Bai. Zergati? Mentzioa, mikrofono esan zuten, gora makete irratia. Bai, como momentu baten bertan, ezakit, non izan zen. Soloko etxen. Wow. Kalipotxo etorri zenean gure podcastera esan genien, etorri bar sarie soloko etxeko jaietara noiz behi jotxera. Eta aurten, etorriko dira. Orduan, zuentzat gomendioa, urren urtera begira, etorri bar sarie soloko etxeko jaietara. Hombre, guri gustatuko litzak guke pilo bat. Noski bai ez, Pues, soloko etxeko jai bat. Jai batxordea. Soloko etxeko jai batxordea. Zior ezagutzen dugula kontaktu. Ez da oso zaila lortxaleku bat, uste dut. Todo ambiente oso gainera. No, bai. Así que, gomendatzen dizuet, ez dakit zein den korreoa, baina suposatzen dute interneten erraz aurkitu daitekela, bestela itxein dezaket lagun batekin... Bai, zuk lagun duzu. Eta... Nik hasi neba soloko etxen. Soloko etxen? Bai. Eta zelan? Nola zelan? En plan, zelan esperientzia? Egon nintzen DBH bi arte. Bat eta bi? Bat eta bi egin dago, bai. Zenbat urterekin? Amalau. Amabian bairu malo. Hori ze urteetan izan zen hori. Ba, ninaz 2003koa, osea que... Ba, 2003? Amazazpi, amazortzi, bakit. No, orduan ez, negoan haber Julen ezagutzen zen ezun, baina Julen zago lehenengo batxiergoan edo bigarren batxiergoan. Sí, pues no. Lehenengo batxierretik, bigarren batxierrera. Soloko etxe da kartzela. Biata mazortziro garan, osea, es super harto. No. Soloko etxe da kartzela babesala. Osea, patioa dago como barruan, eta ez da kalea ikusten, osea, es super turbio. Eta aldaketa zer egin zenun, ez itzaizulako guztu soloko etxe edo? Ez dakit segita, ez datik egin nuen aldaketa, ez dakit. Eta melorik nahi duzue? Gure maketo merendolan, limoizkoak dira. Dirudi droga, baina eskerrik asko. Ez, karbolo gira. Mitiko Smith. Smith, limoizkoak. Kumar.
Bost denbora zoan. Ez da droga. Da, M. Edo lentzak aldatzen. Da, M, bai, M. Literalmente. Literalmente. ASMR. Claro, hemen dago mikroa. ASMR. Daukagu egun batean egiteko pendiente maketa ASMR. No, zenbat maketa pendiente. En plan, ordu terdi de ASMR. Egin aldugu momentu baten. En plan, hemendik bukatu arte saioa moda ASMR. Hombre, guztia ez. Osun aroan nik hasi zenuen? Felix Serrano eskolan, indautxiko eskola. Hori, Felix Serrano, zer La Casilla alboan. Felix Serrano idazle bat zen. Osa, sin más. Eta... Dino firma. Ez, publikoa. Publikoa. Publikoa, indautxiko eskola. Ose, ikaste justo... Publikoa beti. Gero, hori da, justo horri buru ez, así Gero, Miguel de Unamuno, institutura, publikoa. Hori, abandon dagoena. Eta orain, ba, pues eso, UPV. UPV, vamos. Zuzer zeuz egiten? Zodakit hau medikuntza... Nik nau magiz ikasten. Ni be! Bai. Que fuerte! Eta ze urtekoa zara? Laugarrena. De hecho, urrengo jabetan TFG aurkezten dut. Ba, nau magiz ikasten, baino ez jarrai, nau klasera. Zen hau baita kontxerrean. Zer? Kontxerratorio. Olgu kotxean. Io, como pentsa. Kotxean, bai, en plan de... Oie, pues behitu. Zara, zure lehenko urtea? Ez, irugarren. Irugarren. Hombre, zida, 2002koa, zelan du? Ostia, ia da, orduan nik ez 2002koa. Ni 2002koa naizela. Kauste nuen... No, ez dira da berdinak. Todo uno baietz, ostia. Ez. Eta zelan la experiencia. Super txarto. Magizen, super txarto. Baina online dalako edo ez zaizulako karrera gustatzen? No, osea, ju nintzen, egin dut dana presentzial aurdin hazin ez jarrai egiten. Ba, super txarto, magiz super txarto. Bueno, nire esperientzia karreran izan da oso txarra. Praktikak brutalak, pero brutalak. Jo oso gauza bera, oza, dino oso praktikak brutalak direla, baina klaseak direla una txorrada. Karrerak, oza... No, jo zuk dino gauza bera. Balio zaizu zertarako. Eguneko hogeta marrek, azten duzen eguneko hogeta marrek. Ya, da un poco ir ahí a hacer presencia. Es que bai. Gurea, zero. Gure kasuan, momentuz, eguneko zero. Anatomia, y punto, eta penkauta daukagu, biok, beraz, pues es que... Eta zelan ez jarrai egiten? En plan, ondo eta zaizula lehenko lauiekoa? Lehenengo lauiekoan hartu nituen batzuk, ez guztia, eta super ondo. Eta hoin hartu dut dana. Ez que gainera irugarren graduan, oza, irugarren urtean, bueno, nire ikuspuntutik, lau urtetatik zaiena. Zaiena entre las comillas de magiz dala. Totalmente, bai. Baina bai, da, o sea, ez da zaiena, porque ez da zaila, baina da tediosoena. Porque kentzen dira asignatura guaiak. O sea, ez dako zu sociología, o sea, da en plan, gizarte zientziak, natura, mate, no sé qué. Horrible. Eta zelan, bueno, goz de repente egiten todo magiz. Bai, Ezko kalkusita da guztu dut jendea, en plan, ditut lagun pilo bat dauzela orain erabakitzen, bueno, edo, nire lagunen anai edo arreba txikia, dauzela orain erabakitzen zer egin unibertsitatean, eta nau zaiatzen guzti konbentzitzen hartzeko magiz, da, como el futuro jendea hartu magiz, super posignao, la mejor opción que he cogido en mi vida. Nire kasuan magiz hazen nire irugarren aukera. Plan, nik nahi nun mate egin. Hostia. Negeria, pues... Sacrilegio. Zagatik, mate... Es que izango nuen irakasle bat, que... Super inspirador. Ez que lagun lore de atzean, que... Bardogo beste. Nik oso mat irakasle, bueno, zuko Oscar, nire irakasle guztoko etarikoa inoiz. Oscar Álvarez Peña. No, es que gure kuadriatik gara bederatzi kuadrilan, bost edo zei, nire lo mantegin. Frikifans de mate, zen patioetan mate egiten quedamos. Es que lo peor... Eta yo pan integral. O sea, por favor. El chiste viene de catera. Orain txaretan... Es que... Solo para echarte, Bala, petatzen pilo bat mikroa. Eko gehiagi. Pero mazo, Es que igual ikarren barreak izan da como gehiagi. Oraino beto, el patxi. El patxi. Es que da, el patxi. Beste lanantxea izten dut. Ez, orain txarto, zer, bat arreleko, no? Pues ez dakit ikarren txistea. Ja, ikartia da.
zuzeneko osoan zehar ondo joan da, ezta? Porque bestela sería un poco... No, es que así era gainera totalmente onerosu. Oraino beto... Patxi? Patxi. Patxi. Baina, lehen ondo zuten zan. A ver, da konditu. Bi galdera, claro. Bai, zein. Oraino beto, bai. Ez. Gaizki. Joder, tío. O sea, es que gainez aquí seguir, gainera es que sin desakean. Baina gaizki entzuten delako koneko. Bestera. Patxi. Patxi. Es que aquí no de caldatu. Hostia. Tan interesante. El chiste, tío, de toda la corporación. Baina, sei pertsona, mesedez, sei pertsonetatik norbait erantzun dezake patxiz gain. Mesedez, favorez, zaben. Hau klase balitz patxik amarra dikulik eta bestek zero. Osea, patxin jarrera namarra, baina bestek. Patxik podcasta ematen. Zer esan nahi nun? Bueno, pues, patxik erantzuten duen bitartean, patxi hor jarretxe badu, claro. Bai, zure matematika fanboiak zein dutela bai, eta patioetan egiten dutela matematika eta kedadetan ere bai, derivadak. Delay moduko audioa. Delay, beste mikrofonoa jarrita, ez da? Gaizki. Ez da egit. Ba, patxi ezakit. Agian patxiren horrela da, barakatu patxi. Baina zigo explotatu dira ordenador patxi. A ver, ¿cuántos? Zuek badakizuelako mobideak... A ver. Agian ekoa iritzeko gau... Estela hartu mugikorra ginezina baten eta gara nola entzuten den. Markito ASMR. Pues ahora dauzkazu dela. Pues igual ya. Guau, patxi izan asko. No, ez da patxi izan. ¿Esta? A ver. Tengo que comprobar. Baina ez da komunika. Oh, Dios. No. A ver, te miran a madre de tu voz por ahí, va. Patxi, mesedez, behar zeltu. Patxi. Orain, jeitxe ganantxa estela bozgorailuak amantututa. Bozgorailuak jada amantuta dauz. A ver, bat biru. Zin behar dugu. Bai, probatzen. Gain zein, jeitxe ganantxa, jeitxe... Patxi etorri da maketora, luzen? Ez... Etorri da. Tio, patxik... Maketo patxi. Patxima. Bueno, entzuten duten bitartean, berriz ere, a ver, bukatzen dut la historieta. Pues, sin más, nire nun irakasle izan, baina... Motibatzeko ikasleak matematika. Nire nun... Lan estafa piramidea. Exacto, ya lo de... Baina irakasle izan nahi nun, eta nukan los míticos sobrelitzis de magisteritza egitea, da pues pa gente que no sabe qué hacer, no sé qué tal, orduan nahi nun hartu el cambio difícil. Sartu nintzen, oza, mate be guztuko nuen, oza, zen, porque tal, oza, guztuko nuen mate, eta orduan nire bigarren aukera zen ingenieritza elektronikoa, ez ingenieritza guztuko nuelako, porque maten ez hartzekotan, gero ingenieritzan eskatu zenuen traslado matera. Eta orduan nire buruan zen, bale, Wow, clarísimo. en plan, maten ez manaiz hartzen, ingenierian seguro sartuko naizela eta loia pido traslado, eta listo. Eta nire bigarren aukera zen, magisteritza. Nire moia zen, selektibitate egin nuela COVID garaian. COVID izan zen, hiru hilabetez etxean, orduan hirugarren hiruhilekoa ez genuen izan. Notakiko ziren pilo bat, ikatu ziren azterketa berez izan zelako, orduan ez nintzen sartu. Zorionez. Bai, zorionez, osea, COVID-ari eskerrak eman barrio. Zorionez nintzen ez tamaten, ez da ingenitzen sartu magisteritzan, eta superproximado. O sea, carrera ella era bastante mierda,
baina karak motak, baina egon naizen jendearekin oso ondo, sorte handia izan dut ezagutu da jendea oso majoa zarako, gaur egun nahi direlako. Ez dira hil. Oso edatorrak direlako, eta gero praktikak izan dira fantasia hutsa. Zuk nola egin zenituen, pasan urtean? Pasan urtean, unkin gaztetzen. Usan zolon. Usan zolon. Baina ez dakit eskola. Publikoa. Beti egin ditut publikoa. Gomendatzen dizut pizkat danak testeatzea. Más que nada, ikusteko nola diren testuinguru desberdinak. Bueno, gomendio gero ikustu. Ni justo lehen urtean egon nintzen itunpeko eskola batean, hirugarren urtean egon nintzen ikastola publiko batean, eta aurten egon nintzen eskola publiko batean. Asko aldatzen dela la movida, testuinguru desberdina dela ikastola publiko eta eskola publiko. Publikoak izan horren, jarraitzen du diferentzia hori, ikastola denez como más kategoria. Break there. Bueno, puesto naiz, agian etorkizun batean izango gara konpizite trabajo. En plan enrollado, bai. Bueno. Bai, lagun medikuntza. Bai, eta bueno. Sin más. Ez da zu, ikerren bizitza dago, baina medikuntza gustatu zaizu. Lehenengo lauileko hau. Bigarra ja amaitza zodete, baina buruan zenuena zen, edo... Es que, o sea, ni berez naiz apasionada en plan de, medikuntza, ze ondo eta... Baina, beti izan dut nota honak, eta... Bueno, azkenean selekzio eta nota honak egin duen baita, o sea... Pentsatuta neukan medikuntza basatzea, baina ezen neukan hain fijo erabakita. Eta banezkan beste aukera batzu, gauza pilo bat pentsatu nintuen, azkenean hori guztian neukan nota onak, neukan arazorekiko karrereta sartzeko. Eta azkenean erabaki nuen medikuntza, banekielako, egia esan, lan fijo egiko nuela, eta ondo eta gainera ondo parekatu izan nuela nire bizitzako beste gauza guztiekin. Azkenean nire guardiak egiko nituen, eta guardiatik kanpo nire dena egin dezake dela. Y los berdinos maxisekin. Bai, osea, literal, osea, nire kontua da, musikin nahi dudala, karrera izateaz gain, eta nire lana izateaz gain. Eta hori lehenengo kuatik abera zen zaze, pues bastante mierda, osea, ez zaidan bat ere gustatzen. Bigarrena gehiago gustatzen zait, bueno, gehiago penkatzen nahi naiz, zailago delako baita, iruditzen zait zailago dela bigarren batea. Baina, egia esan, lehenengo baino gustora gonago, osea, gehiago interesatzen zait. Esan behar dut, orain gehiago gustatzen zaidala. Osea, txikitatik, baina lehenagotik esen duten ideia bade, gustatuko litzaidake hau izatea. Nik bai, baina ama medikoa delako, beraz, zen en plan, medikoa esan nahi dut. Osea, ja etxetik zenuen feedback edo inspirazio hori. Bai, ni, osea, irakasle izatearen movida beti auki dut hor, baina, osea, gustatzen jata eta praktikak izan zean fantasia bat, baina niri berez gehien gustatzen zaidana da musika egitea eta musika jotzea zuzenean. Suposatzen dut hartuko duzula musikako minorra. Ez, porque kontxerrekaz... ya daukazu, konbaiatzen. Orduan... Dana doka pentsatuta, pentsatuta. Un genio. Buah! Orduan, berez, niri gustatuko dizitzaidan musika egitea eta esto, baina guztiak dakiko nola den mundua, eta baspadan, ekotel salvavidas... Euskal Herriko abeslari asko irakasleak dira. Kaina Kai, musikako irakaslea eta abeslaria. Sea maizeko abe, irakaslea eta abe. Tokeko abeslaria. Nordia, no genekoak eta untsako batzuk be, irakasleak dira. Osea, monopolioa, nola deitzen da erromeria hau? Akerbeltz? Ez, Osabik. Osabik baita... Osabi rarete, egin dituko zarrara. Rarete, bai. Bai, rarete, suspicious. Bai. Ni ez ditut inoiz ikusi. Osabi dau beti, dau festa guztietan, como... Bai, baina lagun poko boikot. Bai, eskatera dira como berri arraroak. Bai. Ondo audio orain. Toma! Eskerrik asko. Dilo patxi. La Corrala. La Corrala. La Corrala. La Corrala. Eskerrik asko, La Corrala. Espero dugu aziran bebai,
Bai, ez du, bai. Komendatu nahi nizun, ezagun bat dudala, ezagutzen zaituela, konservatorioagatik. Oh, wow. Matematikan sartu den bakarra bere taldean. Korean dagoena. Korean. Lander. Egin zenuten lenguaje musical. Ez dakit noiz egin zenuen lenguaje musical. Lander perkusion? Ze jotzen dugu? Bai, no? Gitarra, bajo gitarra. Ah, pues, no tira. Agian argazki batekin. Bai. Baina eske, galdetu nion, agian me mata por decir esto. Bueno, da horai dauka outfit koreano bat. A ver. Coño, baina hau kontxarren esen egon. Hau da musika eskolako. Bai, bueno, musika eskola, movidas de música. Not the same, no confundo. Ez dakit, ez nahiz aditu a musika markatu. Eta ze gertatu zen tipo negaz? Hau da maketerratiko kidea, Bai? Claro. No, bai. Hostia, da tu. Korean dagoen eta. Korean dagoena, bai. Iali nuenean taldetik aduro etorriko da tal, eta landek esatzen, tu, mutia izagutzen du, joan zen nirekin batera lenguaje musical. Bai. Eta esan nion, pues esan galderak egin, komentatu nola zen, pues gero podcastean galderak egiteko, no seke. Eta bi gauza esan zizkidan, bat, trompeta jotzen du, Bai. bi, es un masón. Es un masón? Ez dakit zergatik. Claro, eta biok nos reímos de ese concepto por otra cosa. Es un masón. Ez dakit zergatik. Galdetu diozu. Galdetu nio me Baina acaba. ez dut ulertzen masoia. Ez dakit. Galdetu nio gainera eta zergatik eta me acaba, eske Korean orduak desberdinak direnez, porque orain ja Lo egiten ari da. Osa, duera hainbat ordu dira lotan dago, pues acaba, baina... Orduan galdetu nahi nizun zergatik. Masoia. Zer egiten duzu? Zer movida de masonería zer egiten duzu? Top secret, hori ordute hienetan ezin da esan. Gero kamara gizatzen ditugunean. Bai, tapiak gizatzen ditugu. Agian brometan esan dit, Agian, ez da. Masoi zer da, tipo secta edo, zer hostia da masoi. Es como persona poderosa, ¿no? Bai, da como una secta de personas poderosas, en plan, bai. Kontaktuak dituzu. Bai, orain, bai. Kontaktuak bai, Donald Trump pegaz, Mira, hau da beste podcasteko Naroa bateria. Baina nor da zuen kontaktuetan duzuen kontakturik topena. Famatuena. Ez du zertan pertsonai publiko bat izan behar. Izan da en plan, presidente de no sé qué empresa. Bueno. Edo lako movidak. A ver... Es que ez dakit, nik ez dukat... Osea... bueno, agian Radio Popularreko presentadorea ez da Cristina. Jo ginen Radio Popularera. Doktor Deseoren saxo jolea. Izan leike. Bueno, bai, nago top. Doktor Deseo gainera sofamatua. Ez dakit, Zuk berantzun dezakezu, Ni, zer, makete horratiko partaideak. Foka broma. Naroa bebai. Ez, kapsulakoak, si eso. Kapsula talde bat da, osea, talde bat dena rollo psikodeliko rock. Nahiko famatua dena rollo undergroundan Espainian zehar eta Frantzian eta ezakitzen. Bueno, Koreatik bide eta ezakitzen. Baina horretaz gain egia zan ez daukago... Christian Lukiek. Lukiekeko Christian egia da. Musika master irratiko jendea, pero sin más. Osea, ez daukago... Gero nireko tamen kontaktuetan jai batzordeko eta gaztetxe guztietako kontaktua, porque ni jotzen eban elitotxanga batean, eta, osea, mira. Osea, ez dira gutxi, Eta dana da en plan de Gazteitar, Arkotxa, Seanuri, Lutxana, Sornotxa, Antxuola, Pasaia, Arboleda, Igorre, Bengoetxe, Legazpi. Contactos. Bai, baina ez egia da, masoi bat zala, Bai, baina hori no, ez daukagu, osea, inor, en plan, wow, top! Crazy! Coca-Colako presidentea! Nideko kontaktuetan izan zana Coca-Colako publizitatea eramaten zuena Espainian. Plan el CM? Edo nola? Ez dakit zer dan, baino... Eramaten zuena Twitter kontua. Ez familiakoa da. Da, ni osaba. Gure daukagu justo gure kuadrillan
justo normalean mandoetan egoten dana, bere ez dakit nola izan zen, bere birraiton edo ez dakit zer, izan zen kardenal bat, en plan, baina Vatikanoko kardenal bat. Hostia. Edo movida, olako, en plan, bere birraitit edo olako movida. Daukala Wikipedia, markatu daukala Wikipedian atal bat eta guztia. Hostia. Bueno, a nivel. En plan, oso top. Ni birraiton izan zen comandante de la Segunda República. Comandante? Bai. Hori ze kategoria da hori, en plan, comandante? Nahiko alto. Baina, comandante del ejército republicano? Bai. Hostia, Bai. Yo ni militares no controlo nada, baina me imagino que será bastante... Bai, no, comandante. Ez dakit, el general del más top, no? Ez dakit. Suposatzen, no, ni puta idea. Literal. Ez dakit, nik bez, ez dakit. Maketo militar noizko. Da, zuek ze kontatu daukazu horrean, mugikorrean en plan top. Ja, masoiak. Nire kontaktu ez dut topena dela Kainakai. Kainakai, ojo, Kainakai. Kainakai, Kainakai etorri maketo irratira. Pues ojalá, la propuesta Maketo Nakai. Iratxe mesedez etorri, venga. Ya, elkar ezagutzen garela, osea, egon gara hasta Makai. tomando ahí drink. Egon ginen baten Duragoko azokan, egon ginen batera. Baina ez dakit, topago, en plan, ez dakit. Eskarkakuso nahiko top dabe. Eskarkakuso ez dakit ezagutzen da euskal sortzaile bat, dituela kontaktuak pues, en cualquier lado. En plan, levantas una piedra eta ditu kontaktuak. Baina, ez dakit, inor gehiago. Eskolan, esango nun kalipotxoka, baina kalipotxoka nik ez ditu kuadriako beste batek. Baina, bueno. Eta zu Iker? Hori, eta zu Iker. Pensando Ana. Michelle Obama. No, es que, bai, naiz más obvio bai, dekodas kontaktu pillo. No, pues yo que sé. Maketoko partaideak, famatoko dira. Oso top. Adurreko parte bat. Oso top. Oso top. Oso top de gama. Eta, ya sabes, aquí. Erkusiko dut, pero... no sé, ez dut bateriarik. No, baina ez que... No, baina ez. Zero. Juventudes maketas. Juventudes maketas, bai. Niegon nintzen parrandan antxokian Iñigo Rejoiaren anaiagaz. Anaiagaz. Bai. Iñigo Rejón da... Era politikaria, no? Da politikari. Bueno, orain más... bai. Orain más país, edo ez dakit edo sumar, cada día está en un partido diferente. Bai. Ba, Bilbon bizi da uste dut. Hemengoa da? Ez. A ber, anaia, claro. Bai. Ni badakit hemen, en plan, famatoa Bilbon bizi dana, la ruleta de la suerteren aurkezlea. Hostia. Bizi da justo las torres Isosaki, direla como las torres gemelas de Bilbo. Bai, literal. Las de cristal, bizi da hor. Baina horan más top. Kopisoako guai dauz, kriston biztak dauz. Dago bat dekona piztina, ez dakiz esteiatuan. Hostia. Ikusten da Google Mapsetik. Horiek, oza, las torres Isosaki? Ostia, ze top. Ez que oso top dira, Oso top dira torres Isosaki. Oso politak dira, gainera. Bueno, ni politak dira. Ni galitu nintzen atrapauta, Isosaki horretan. Bai, argazki bat atera nahi nuen eta kolatu nintzen, eta gero giltzaz baduzu ezin zaratera. Neta. Ezin zaratera, en plan... Igogailutik edo suposatzen. Igogailutik edo atetik? Atetik, ezin zaratera, en plan barrutik ez da irekitzen. Hostia, que mierda es eso. Eta esan nebantu, gainazien como gaueko 12 erdiak, eta esan nuen tu, aquí me quedo. Eta abiatu neban garajea, nondik atera, no seke, atean nintzen beste kale batetik, bueno. O sea, irten zinen garajetatik. Bai. Y buena experiencia. Buenísima, bai. Infiltrando en pisos. Sí, gainera, gure hori gaztolako ikasketa burua bizi zen Isosakin, uste dut? Oraingo ikasketa burua? No, Marisa. Lidari, pues, egaro maiz izan. Baina, bueno, nahi baduzue jarbaitu dezakegu, baina pizkanaka bukatzer joan gaitezke. Dinot, normalan egiten dugulako ordu terdiko saioak, eta dira ja ordu eta 20 piku. Bai. Bueno, ez dakit eroso basau ziren. Bai. Ego, de txingla, Xabik ez dauka ez da zapatak jantzita, oza, ez que... Ondo gaude, sin más. Baina, bueno... Oza, Deustoko kontzertuaz gain, daukazue besteren bat ja... Eta ja publiko dauz, edo oraindik ezin dira esan. Bai, publiko dira.
Bai. Ekainak 14 Leioan, gero, ekainak 21 Galdakaon, ekainak 29 Soperan. Hori dira ekainekoak. Claro, eske dira Soperako jaiak. Bai. Hori da beratzean bai orongo gara. Galdakaon urretan. Hori. Baina hori, eta datorren, osea, asteburuan joko dugu. Urrengoan ez, baina urrengoan asteburuan Dolerme taldearen kontzertu bat egongo da. Egia, sarean. Bai, gure disketxean dagoena. Eta hori, beraz, asteburu oro zerbait egiko duzu egiteko. Bai. Asteburu honetan gure kontzertua, urrengoan Dolerme, urrengoan gurea, bai. Dago maratoi bat. Bai. Dudan hartuko dituzu festa guztiak, suposatzen dut. Begira, hau fanzinean agertzen dana, ez da, edo zer, hau da gure, osea, hau da zuen, A veces ez nuen. hau da zuen planak, en plan, hau egin behar duzue, ¿sabes? En plan, adura. Plan jarraitza, Hori da egutegia. Hau da egutegia, literal, bai. Literal. Gure fanzina euro batera. Euro batean. Euro bana, fanzineak. Baina hori bai, sin más, kontzertu pilo bat. Eta gero irratian egongo gara. Bihar, Badago ezta? jendea. Hau jendea begiratzen. Opa. Batzuk dira. Ezakit nire. Zera Raúl. Hori. Irradiko mobidak eta Zuen fanak kontzertuak. etorri dira narko. Badakizu, azkenean. Egongo gara beste bat saioan, naiz irratian, Asteburu oro. asteburu oro, Ekainean zehar. Baina, ze top, no? Hori, nola eman dizuete podcast bat hor? Boa, ez dakit, Azkenean bidali ziguten Gmail bat. oso guaiak gara. Maketu kontakto, muy Tu, bidali, agian ez noiz. Baina, bidali zenuten zuek Gmaila? Ez, Osa, eski, esan zizueten, en plan, nahi duzu Bai. podcast bat izan? Bai. bai, ekaineko hilabeterako, bai. Baina ezagun bat duzu, naiz Ez, jaten, edo. Ez, baina eski entzun zuten EPA, aritu ginen, bueno, elkarrizketa txiki bat egin genuen 10 minutu edo, telefonoz, eta hortik aurrera baitu ziguten beste bat saio egiteko, eta gorde ditu gaituzte baita beste gauza bat egiteko, elkarrizketa bat, sin más, normala, eta hori, ondo, osea, Eta non grabatzen duzue podcasta? gure, Hemen Bilborroken. bai, gure ekiporekin eta guzti. Osea, ez hemen gela honetan, Sí, osea. baizik eta beste areto batetan gure mikroekin. Tu baina grabatu alko genuke hemen, ez? En plan. Bai, osea, Ja, baina eske besteagaz, bentsago dezakegu gero. podcast gela, ez badigu zuek entzen gure ostiraleko tartea. Bai, Si no galdetuko movida. diego, etorriko da maketo irratia, bai, orduan mesedez, etu nahetezkegu 10 minutu lehenago. Bai, No, baina, osea, guapo dago, gero gainera, erabiltzen badakizu ekipoa, pues, gainera daukazu ordenagailua, foko batzuetan, eta gero sofak, pues hemen grabat... Hauek dira berriak, Soilik izango da sofak. podcast, osea, en plan, audio podcast edo video podcast? Audio. audio, Eta seri buruz izango da, podcasta? Musika. musika. Sin más, gu hitz egiten, en plan, ikusi duzu, eske, ze modernoak diren ez dakit, osea, literalmente da, sin más, gu hitz egiten. Eta pentsatu zuela gonbidaturik izatea edo... Ez, bakarri dira lau saio, osea, Bai. total. Ez du merezi, osea, Bueno, etorreak da norbait, baina ez dugu pentsau. ja, ez dugu pentsatu esan. Bueno, digo, beste musikari bat izatea, justo musikaren inguruan denez, pues, ondo legoke. O medio bezala, gero egin nahi duzuena, baina... Bueno, izan liteke. Maketo 2.0 ditzen diogu. Maketo kopiatzen, Adur maketo. adur maketo. Guiño, Guiño, maketa. guiño. Kodo. Ba, bueno, joan gaitezke ja, porque eltzar gaude ordu terdira, gu beti bukatzeko abesti bat jartzen dugu. A ver, Orduan, voy a proceder a ponerla. Beti da berdina. Bai, beti. Osa, dara matxagu, 78 kapitulo, honekin 79. Hau da, 78 garren da hau dirute beratzi, guau. Zenbaki polita. Erzin da. Esan duzu, sortze esan. 78. Ah, Orduan urrengo maketoa argi... Argi gorriekin, bai. Argiak itzalita... Urrengorako egin dezakegu striptease saio. Sexy. Maketo, strip maketo. Maketo 69. Strip masoia. Maketo 69. Euskara besti bat da, ia asmatzen duzuen zein den. A ver, bai. Eniama Virginia. Hostia, Zintxanen introa. Oso ondo da. Monita pajarriko diotia. ASMR. ¿Qué es esto?
Mikel Laboa. Oh, que temazo bakizit da. Da remixa. Bai. Buah! Bueno, agian peta, baina amaiera da, así que bai. Eskerrik asko, adur etortxeatik. Ze polita, hemen outro en plan youtuber musikarekin, nos vemos! No, baina benetan eskerrik asko oparengatik eta bidapena. Etorkizun batean bueltatu nahi baduzue, kontaktu gauz. Sare sozialetik Twitter sortu nahi baduzue, bertatik hitz egin dezakegu. Eta, jo que sé, beste epe bat delako sozialetik bizka bat. Iraia. Udazkenean betot. Hemen gara eleki banen eta bonieten Euskal Herria, así que... Bi inurri behar dituzte do, bi labazo gorro edorra kontra dela. Así que, bueno, eskerrik asko betxaten egon zareten guztioi. El Patxi, la Corrala, eskerrik asko peña no pasa idatxe dute. Eta egon zareten beste hori eta ez duzuenak hitz egin. Mutuei, Eta hurrengo ostiralean, agian, maketu erratia gongo da, depende gonbidatuak azkenan etortzen badiren edo ez. Últimamente segitasunak ditugu, jendeak hartzeko. Alur parte bi. parte bi. Beterrasteo. Alzero la decrepitos. Hori,